Ok, justo sartzia ikuatzen zide helte ondun. Jauziak, mugimenduak, taulabako txaseek landu dute. Soitako kirolgelan ikusgarri handi baten errepika nagusia, aintzinabiga. Taula gainean, Siberuko lausokoetatik etorri dantzari gazteak, maila handikoak. Galtua egin dugulaik dantzainik eiteko, kondizio bakarra zian 18 urte uken, eta aitzindai izan, ordin deja nibel bat galte egiten dik, eta geho lantzudiak eguke errepiketan eta teknika mini bat, fizikoa mini bat ebai. Dantzari, bainan ere antzerkilari, kantari eta bertsulari, orotara 107 parte hartzaile biltzen ditu aintzinabiga ikusgarriak. Bazuen 18 urte, aintzindariak elkarteak ez zuela olako proiekturik bultzatu. Siberun baduk kultura sailin indargaitza, dantzaikin lehenik, bon kantan ebai, gutuk eta uska nahi diaigu, atxuritoki txeki, Siberotara, eta hoi lehen taksuna hortane zarten diaigu. Ikusgarriak sekulako arrakasta bildu du maulen, bigarren emanaldia Miarritzeko Gardu Midi antzokian maiatzaren lehenean.